Benito Lertxundi kantariaren agurra, 60 urteko ibilbideari agur erratean deliberatu du, urteetan sekulako arrakasta izan du Ipar Euskal Herrian ere gelak ongi betez. Pantzo Irigarai aktore baigorriarrakaatik taulen gainean segitzen du, humorezalean gozamenerako igande arratsaldean ustaritzen eskainiko du bere ikusgarria. Lukalekuko olako lukinkak. Arratsaldeon baigorritik, aktualitatea erreportaiak denak lotzen ditugu hementxe, gure eguneroko hitzorduan ongi etorri deneri. Mazango aferaren epaiketaren azken egunak, Dominik Pelikok bere Andrea Giselle drogatzen zuen urteetan bortxatzeko eta bortxarazteko, eta hori guzia bideoan grabatu zuen lurrikara Ipar Euskal Herriko mugimendu feministen artean ere bai. Hauzi biziki bortitza da bai, ene ustez pixkat argi uzten du ere ez dela, indarkera matxetea, ez dela kasu isolatu bat ezakit zenbat gizon implikatuak afera horretan, eta ez dira, da gizon ahunt bat, izaiten dela implikatua afera horretan, beraz ikusten da, kultura matxetea hori gizartean erreproduzitzen dela, eta ez dela kasu isolatu bat, dela gizarte mailako arazo bat. Askarrigarria atxmanut afera, baina egin batean atxmaiten dut, zinez erakusten duela, eta batzutan, egia atxmaiten dut entzuten dugula, batzutan hemen ongi girela, eta ez dela olako horik, eta baina jendek ez dute kontzientzia hori, edon hori, eta edo noiz gertatzen dut zaiola, eta olako afera batek piskat argitan emaiten du, gertatzen direla, eta ala ere beti bat dela gauza argi-garri. Guk prest izan behar dugu aurre egiteko, guk ere parean izan behar dugu. Algeak aldez aldatu behar baitu. Hori da, ezoiko auziunen leloa orotarat 50 akusatu, bat iesean, eta bertze guzien kontra 4 eta 20 urte arteko presondegi zigorrak eskatu dituzte prokuradoreak. Epaia Eguberria aintzinen jakinen da. Edozein gizon izan zitekeen, zure bizilaguna. Mugako sarien ematea saran, Peio Martikorena Fundazioaren eskutik, sarituen artean erlanki, beran eztia proposatzen duen enpresa. Guretzat garrantzitsua da baloratzia etxalde txikiari ematea bere garrantzia, ez? Azkenin ematen du ez baduzu kriston etxalde handia ez dula izenik. Orduan, holako laguntzen gatua honitz pixko bat izautera eta ekonomikoki antzineratetzen, zekaro, haitz zaila da. 6.000 euroko saria enpresa modernizatzeko baliatuko dutena, Martikorena Fundazioaren helburua da mugaldea garatzea, gastronomia sustatzea ere, eta beraz, Euskal Herriko ekoizle eta sukaldari hoberenak gomitatu zituzten. Ekarri dugu gure begiaundia tintan, eta jolazta dugu laranja pixa botata gainetik. Gure sukaldean 4 saltza zian ospetsu denak, eta bertako bat, guretzako esaguratzu dena, tinta da, ez? Eta gero, ere begiaundia da, gure txipila da, eta, plater bat, jende guztia beti jan izan duna, eta asko maite duna. Mugaldeko ondarea, jakitatea sustatzen segituko du Martikorena Fundazioak, ondoko urratsetan Mugaldeko aspaldiko errezeten liburua osatzea, Katerina Marchand kazetariaren eskutik, otruntz honen inguruan, dena konpontzen omen baita. Honegin. Somatontan finitzen den? Kanporat, utoiz? Euskal Herrian baute da Pantzo Irigarai baino irringarriagorik, baigorriarrak arrakasta ederra izaten du beti, bere herrian ere publikoa loriatua. Ni bikain atseman dut, irri goxoa indugu, gaualdi biziki goxoa. Ni gustukoan in, deia zauzen intin azkenak, biziki gustukoak. Eta hemen sekula baino azkarrago senditzen da. Ez naizko bidaz mintzo, baina abertzaletasunaz. Irringarriena? Piskat dena, Artu zin sekulako zafraldia. Bartelemi Hager, horai deitzen da Bartelemi Desager. Ona.
Eta gero? Joana Jindela edo Joana dela. Joana eta Jin. Luka gure iba. Jindena du, Joana. Izena Joana duena. Izena Joana duena. Nora joan zaio izena? Ez, izena etzako Joana. Deitzen du, Joana. Joana. Ez, ez balio, deitzia Joana Jina du. Ana du Joana. Baditut nire erakasleak eman ezaun hitz jokoen emanaldi hortan, inspiratia da frantses humorista batetaik, berak frantses egiten zuena, de voz, hala. Eta nik estilo bera egitea biztik ikustatzen zaut, baina jostatuz euskarazko hitzekin biztan dena. Beraz, burras hori galdatu diotet, zergatik Luka deitu duten. Lokala delako, eta lukako, lukulako, laket lukelako. Eta ze pizu zuen sortzean, 4 kiloko luka. Ordean, nola bizidean biztan dena eta urduri astapenean, eta gero lehen irriak entzun eta gero joiten zira goxoki. Gizu batzu, ondotik dinen diren emanaldi batzuek irri gina hasiko duzula, ez du dudaik, badakit irri gina hasiko dutela, ordean, eien bea, eien benturan, gozokinez, badakit untza pasatuko dela aurreko horkitala, izan da gaur, biziki untza bizi izan dut. Bere 6 esenak eskapatzera duziak zitula. Eta poliziak, el loko. Mira, ez el loko. Niko guandut gezur flash eta olakoak, horren itzultzea bezala da, pixkat olako antzaki batekin? Bai, emanaldi batzu bai, gezur flash zen ez dakiten entzat, astero iruliko erratian egiten ginuena, larumatarekin, iragan astearen aktualitatea komentatzen ginuen molde uretsuan, sketxak eginez, edo bertsuak kantatu ez daula. Eta, bai, ari beretik da, hemen emaiten dituzten batzuk, ukanen zuten likia gezur flash joan oraino izan balitza. Ze maite du? Kidikak! Are, zuk ere kidika 4 kiloko luka. Antzo irigaraia erri dabil bakarrizketa iringarri honekin, abenduaren lehenean ustaritzen agertuko da, otsailaren 13an endaian eta martxoaren 8an Lekornen. Bai, hori jaten du, leka, oilokia, lukinka. Lukinka bere adinean. Luka lekuko, olako lukinkak. Eta edaten, Coca-Cola, kakolak. Erabaki nuen 60 urteko kantagintzari amaiera ematea. 60 urteko kantagintzari bukaera ematea erabaki du Benito Lertxundik. Atzo bertan Gernika Lumon grabatutako kontzertuaren zuzenekoaren diskoa aurkeztu eta erabakiaren berri eman zuen artistak. Ez doka 13 taldeko kidea izan zen eta taldea desegin eta bakarkako ibilbideari eustea erabaki zuen. Sortze zoriotarra denak Ipar Euskal Herrian zenba ezinak diren kontzertuak eskaini ditu, batez ere ikastolen alde. Benito Lertxundi etorri da iparralderat bereziki euskal kulturaren eta euskal movimenduaren laguntzerat. Haietan ikastola, hari esker hainbat ikastolek, beren proiektuak aintzinarazi ahal izan dituzte, kantaldiek, arekin egin kantaldiek arrakasta izan baitute denetan, adibidez gu sartu ginelaik ikastolaren Baionan, egin antolatu ginen lehen kontzertua izan zen Benitorekin San Andres Elizan, eta San Andres Eliza atope bete genuen, eta zinez kantaldi edera izan zen lehenik, eta biharrenik guetako lagungarria izigarri. Euskal Herria beti izan da artistaren iparrorratza. Abertzale bat ere da Benito Lertxundi, beti bere zentroa izan da eskolegia, ez da izan kanpoko gauza bat, generat oso guti joiten zen kanporat, eta adibidez bere disketan Xuberua diska eta ondotik egin zuen beste diskan, nahi izan zuen eskal epika bat nolazbait sortu, horretarazteko eskalduner, bazuztela beren personaiak, beren historia bazutela, eta alde hortatik ere usteot azpimarratzeko dela egin duen lana. Biziki maite du iparraldea, eta gainerat hemengo kantuak, iparraldeko kantuak, sibirokoak batez ere, maite ditu eta ezagutarazi ditu iparraldean ere batzutan, nire kasua da hori eta ego eskolegian ere.
Kantaria holtzetatik urrunduko bada ere bere kantuak beti presente izango dira gure artean. Kantuak hori izanen dira, eta ni badaki kantu horiek beti kantatuko ditugula, eta beti gogoan ukanen dugula Benito. Hor dira beti, zeren musikalki, tekstuak denak bat egiten dute eta iziarri indartsuak baitira. Benito Lertxundik urte luze hauetan jasotako babesa eskertu nahi izan du, baina publikoak ere jasotakoaren aurrean mila esker esan dio kantariari. Nik nahi dut zinez bihotzetik eskertu, ekarri daukun guziaren dako, eta zinez urtetan ikaragarriko zoriona eman baitauku. Agur erraiten duenean, erran behar dugu mil esker egin duen guziagatik. Erran bezala iparraldean eskaintako kontzertuen zerrenda luzea da, baina azkenetarikoa 2022an Baionako abes batzekin eskainitakoa izan zen. Ikusentzuleok kontzertu berezi honekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Loratu zen, ino bazo